Kaixo, Ane. Kaixo, atxaldean. Eskerrik asko. Ane, zer modu zaude? Ondo. Bai? Ondo, bai. Kontatuko diguzu hasteko zer den esklerosia anizkoitza? Bueno, esklerosia anizkoitza da gaixotasun neurodegeneratibo bat eta nerbiosistema zentrala eragiten dio. Hau da garunai eta bizkarrezur muinai. Gure sistema, bueno, gure sistema inmuneak nerbioa inguratzen duen geruzai atakatzen dio, hau da mielinai, eta horren ondorioz lesioak sortzen die nervios sistema zentralen. Lesioak aipatu dituzu, denei ez die berdin eragiten esklerosia anizkoitzak, ez zuri zertan eragiten dizu, Ane? Ba, nahi gehien bat eragiteit orekan eta nekean. Bai. Nalaren nahi diagnostikatu ziatenen hasiera baten hasi nintzen gorputzeko hainbat zati txingurrituta sentitzen. Eta horrekin hasita junitzen medikuna, lehenengo pausa orduan emanun. Duela gutxi ez da, edo? Zenbat urterekin, Ane? Bai, hasi nintzen 2018 udara zan eta justu hasi nintzen piztina juten, igeri hasi nintzen. Eta baten egun batetik bestean nabaritu nun eskubiko bularraldea txingurrituta. Eta sensazio arraro bat. Eta orduan medikuta joan ginen eta beak lehenengo galdera intzitena izan zen aberri hasi nintzen. Eta koinziditzen zunez esandakoa eta orduntxe hasi nintzela, lasaitu nintzen eta Santzizun horrekin lotuta egon zitekela, ez da? Bai, nerbion bat igual harrapatuta, zanpatuta geldituko zala. Eta orduan kaso gehioik ez nionin, esan detena, koinziditu zunez beak esandakoa eta ni igeri hasi nintzela, utzi nun. Baina udara pasa zan eta jarraitzen nun eta txingurritasun hori zabaldu zan, bai hankera, besora eta geixo larritu nintzen. Eta orduan jo nintzen, ordu hartu nun eta jo nintzenen berriro kabezerako medikuna neurologon gana bideratu ziguten. Eta proba batzukin hasi ginen, nintziaten resonantzia bat, eta emaitza jakin bezain lester deitu ziaten bizkarrezur muinen lesio batzuk zeudela, lesio bat edo bazeola zerbait. Eta... Hori izan zen diagnostikoa? Horren mantzizuten diagnostikoa? Ez, orduan guaindikan ez ziaten ezerrez esan ziaten zerbait zeola eta harakatu inbar genula gehiago eta proba gehiago inbarko genitula zehazteko zertzan. Baina bai esan ziaten izan zitekela, esklerosia anizkoitza izan zitekela. Orduan ni amakin jo nintzen eta nik uste bioi momentu horretan lehenengo gauza etorri zitzaiguna izan zala gurpildun sila bat. Zuk bazenekien zertzen esklerosia anizkoitza? Ez, nik ez nekin zertzan, ez. Ez momentu horretan ez nekin zertzan. Baina izenak horrela esan da hasiera batean olako beldur bat sortu zizuen, ez da? Bai, azkenen ez du ingurun tokatu ez bazaigu ez ezaguna, ez da gaixotasun arrunt bat. Edo, ez da noiz nahi entzuten dan gaixotasun bat. Orduan, izen potolorrek beldurra eman zigun. Eraz horra esan zizueten izan zitekeela. Bai. Eta behin konfirmatu zenean, noiz konfirmatu zen hori? Hortikan Donostia bideratu ziaten eta hor intzizkiaten beste proba batzuk eta esan ziaten, bai betetzen dituzue, o betetzen dituzu baldintzak, baino esklerosia anizkoitza izateko lesio bat baino gehiago egon behar die. Eta zalantza zeukaten ere kasua orduan aurreatu baino esan zuen itxoin ingo deu pixkat eta 2019 noi izan balin bazan 18ko udaran, 19ko abendun hasi nintzen beste aldeakin. Kasu horretan ezkerraldea hasi zitzaiten txingurritzen, oina, bizkarra, eta orduan deitu nun. Eta berriro intziaten proba, eta orduan 20ko urtarrilen esan ziaten baiez, esklerosia anizkoitza zala. Ane, guk zoraino ikusten zaitugu. Lehen gurpildun aulkia aipatu duzu, zu igon zara gurpildun aulkian. Zer gertatu zitzaizun? Bai, nahi lehengo urteko
abendun diagnostikatu eta urte batean tokatu zitzaiten nere burua iritsi zan hainbeste informazio eukitzea blokeo bat eukizula. Orduan blokeo horrek hanka batek faiatzea eragin ziten. Eta beldurtuta, mediku gana joan ginen, probak intzizkiaten, baina esan ziaten ez neuzkala lesio berrikan. Eta orduan etzala brote bat izan. Nere buruk blokeo baten ondorioz eragintzun sintoma bat edo eragintzun seinale bat izan zala. Nei hoi ulertzea kosta intzitzaiten, ze azkenen etzan izan brote bat, baina nik egitan bizi izan unoi. Eta hasieran etxe ingurun ibiltzen nintzen, baina iritsi izan puntu bat kalea baitare jetxi nahi nula, eta ama izan nion, nik gurpildun aulki bat behaet edo zerbait beharret kalea jeisteko eta lagunekin edo ibiltzeko baitare. Eta ja hobeto neonen alare, esnatu nintzen egun baten, beste hankak baitare faiatze zitela. Orduan, nik ez nun ulertzen, zesaten nun jo, nere buruk iten ditau, baina ni ondo sentitzen naiz. Eta orduan pixkat kosta intzitzaiten ulertzea, baina azkenen bai elkarten psikologon laguntzaz, fisioterapeutan laguntzan, eta baita neurologok eta erizainen laguntzaz lortu nun buelta ematea, eta 3 hilabete horiek eta gero berriro normal ibiltzeko gai izan zen. Egia da, normal ibiltze horretatikan leheno neon egoera azkarrago nekatzen nintzen, kostazitzaitela pixkat, baino rehabilitazioakin eta indarra ateratzen, eta psikologon laguntzaz lortu nula berriro goain bizela. Aurrera egitea, ezta? Elkartea aipatu duzuan, Ademgi elkartea. Zertan lagundu dizu, Ademgik? Ademgik asko lagunduit oso ulertua sentitzen. Ez nintzela olako gauza gertatu zitzaizkiten pertsona bakarra baitare hortikan ikusi nun, eta edo zer gauza gertatze zitzaitela edo hor apoio handi bat neukala sentitzen. Hane, jendearekandik nolako begirada, erantzunak jasotzen dituzu esklerosianizko hitzarekiko? Nola ikusten du gizarteak esklerosianizko hitza? Ni bilin nintzenen, guain kontatueten episodio txiki horren edo hilabete horietan, kale ateratzen nintzenen eta hankak faiatzen ziaten. Orduan, oinez ez nintzen ibiltzen guain ibiliko nintzaken bezala edo ibiliko zinaketen bezala zuek. Eta orduan bai notatzen nun, jendeak segituan ematezula buelta edo gurpildun aurkine honen, neska gazte bat edo pertsona gazte bat ikustea hola eta ez daukanen ez hanka eskaiolatuta, ez ezer, jendeak asko behidatu eta ez ziten ondo sentiarazten horrek egia esan. Gero egia da gertuko jendeak eta lagundu itela, hoi alde batea baitare uzten eta horri dauken garrantzia ematen. Eta bestetikan bai sentitzen dut, nik esklerosianizko hitza dauketelako tratatzeko era, edo nik kontatze balin badiot norbaitei bizkarreko minakin nabil, edo esaterako nera izpak kontatze balin badio gaixotasun hau ez daukala, nik bai sentitzen dut nerekatik gehiago arduratzea, edo gainen eukitze eote hoi. Eta alde batetik, nik bai ulertzen dutela hola sentitzea inguruko gandiz, azkenen inguruko kola tratatu edo ni hola sentiarazteko jarrera izan, azkenen inporta dioten seinale iruditzen zait, eta behaientzat baitare zerbait berria da, eta zaila da nola tratatu edo nola tratatu jakitea.